esan duen behin hobitan, hau letra whisky larretako partidu da. Horrelako da, gigantekoa. Bai, nire ustez bai, ez. Topikoak normalen entrenatzaileak asko erabiltzen ditugu, 3 puntu direla bakarrik eta beste partiduak bezala bat gehiago dela eta hori, baina ez da egia. Gauz askogatik, ez, liderraren kontra jokatzen dugulako, etxean jokatzen dugulako Ipuruan, derbi bat delako, gauz askogatik, nire ustez 3 puntu baino gehiago dira eta bueno, partidu polit bat jokatzeko. Hau izaten da, denek parte hartu nahi izaten duten partiduetako. Jokalaria zarenean ilusio egiten du horrelako partidu jokatzen. Bai, partidu polit bat da, zelaia beteta egongo da, girona, bueno, bi talde nire ustez momentu nahiko honean gaudela, biak, eta, bueno, egia da, ez da erabaki horra, denboraldi guztiak geratzen dalako aurretik, baina egia da, izan daitekela partidu bat, irabazten duenak indar handia hartu dezakela, eta kontrakoa galtzen duenarentzat, ez da. Bai, oso ona, horregatik da liderra, eta, bueno, Laizter Gabonak hor dauzta eurak lider, eta horrek esan nahi du, talde oso ona daukatela, eta gauzak ondo egiten dituztela biak, ez? Da talde bat oso sendoa, ez duela behar asko gola sartzeko, oso ondo defenditzen duena, eta, bueno, hori zuk esan duzun bezala, partidu bakarra galdu du, eta hori da daturik nabarmenena, ez? Hainbeste partidu jokatuta gero partidu bakarra galdu duzunean da gauzak ondo egin dituzula. Emaitzek begiratuta beti partidu nahiko itxiak izaten dira. Gehienetan gol batekin gorabehera mugitzen da. Bai, irabazi dituen partidua bategatik irabazi ditu gehienak eta bueno, talde oso lehiakorra da. Ondo estutzen du, hanka onak presionatzeko eta bueltak egiteko eta bueno, bigarren mailarako oso talde ona eta bueno, guk ere erakutsiko dugu edo erakutsi behar dugu talde ona garela eta espero dugu partidu polit bat ikustea eta puntuak Ipuruan gelditzea. Bai. 4 puntuko zuloa daukagu sailkapenean eta esan dizudan bezala 3 puntu dira, baina guretzat ere aukera polita hor jartzeko, oso goian jartzeko eta bueno, Ipuruan jokatuta hori beti gure alde izango da eta gero bueno, erakutsi taldea uste dut momentu honean dagoela eta hori erakusteko aukera polita daukagu asteburu honetan. Bueno, gara bi talde uste dut zenbakietan eta nahiko golak alde, golak kontra, nahiko uste dut bardinak edo antzekoak ditugula eta bueno, azken bola honetan gu ere indartsuago ari gara atzekaldean eta gol gutxi jasotzen, eurak ere bai, eta bueno, aldez aurretik pentsatu dezakegu estu joango dela edo joan daitekela emaitza aldetik edo aurretik jartzen denak markagailuan abantaila handia edukiko duela, baina gero ez dakizu. Behar bada gero partiduak gol asko edukiko ditu edo ez dakigu. Gure bertsio hori onena beharko dugu bihar, igandean irabazteko eta eurak ere bai, bertsio on bat beharko dute Ipuruan irabazteko, orduan saiatu partidu on bat egiten, eta gero fin ibili beharko gara azkenengo metrotan, zeurak ondo defenditzen dute, eta guri azkenengo partidutan asko kostatu zaigu etxean batez ere golak egitea, eduki dugun ez dakit, nagusitasunarekin jokoan eta ailegatu garen hainbeste horietan edo hainbestetan ez dugu golik egin, eta hori ere hobetu egin beharko dugu, ez? Bueno, etxeko partidutan Malaga eta Las Palmasen logikoki ez dugu hainbeste baloi eduki,
naiz eta oso ondo defenditu dugun, eta ez gara inbestetan ailegatu gora, eta hor bai gol bat egin dugu, eta horrekin nahikoa hori da, ez etxean, ez? Etxean bai, azkenengo taldeak oso atzean etorri dira jokatzera, oso atzean sartu dira, eta naiz eta asko ailegatu, kosta izan zaigu gola egitea, ez? Eta, ez da gauza bat bakarrik guri pasatzen zaiguna, baizik eta beste talde ere bai, eta orduan, saiatu hori hobetzen, eta gero bai, jarraitu behar dugu ondo defenditzen, azkenengo partidutan indugun bezala, zeurak ere erasoan oso jokalari onak dituzte, egaletan, bat-batekoak, Jason, Rioja, Seberalkain, ez dakit, jende asko daukate horregaletan, bat-baten kontra egiten dutenean joan egiten direnak, jaurtitzaile onak ere bai, eta, talde oso ona da, egia esan da. Espero duzu detailetako partidu izatea, detaile txiki horiek erabaki horrek izatea egiten. Horrelako partidutan beti esaten dugu oso garrantzitsua dela aurrean jartzea markagailuan. Gara bi talde normalean oso ondo gestionatzen dugunak hori, aurrean jartzen bazara gero aukera asko dituzu partidua irabazteko, hori alde batetik. Eta gero geldikako jokaldietan, eta eurak ez dute goli jaso oraindik hor, oso indartzu ari dira, eta horre edozein kornerretan, edozein falta jaurtiketetan etorri daiteke alde hori, ez? Behar bada jokoan ez da inerreza izango talde bat bestea estu hartzea, edo asko dominatzea, edo nagusi izatea, ez? Eta orduan detaile txiki horietan, eta geldikako jokaldietan, eta erabaki daiteke partidu, ez? Detaile txiki horietan oso garrantzitsua baita ere ingurua. Igande arratsaldeko 7, jendea desiatzen dago, oso sarrera hona espero da, Gasteiztik ere jendea etorriko da, giro bikaina egongo da. Oso orekatu izan daiteken partiduan, agian pixka bat desnibelatzeko armailek garrantzi izango. Jendearen laguntza beti izaten dugu, eta horrelako partidu bat dagoenean, eta zelaia beteta egongo danean, eta beti espero dugu honena, ez? Beti laguntzen gaitue, beti. Eta nire ustez taldeak transmititzen duena jendeak ikusten du, eta guk ere ikusten dugu jendeak ze transmititzen duen, eta nire ustez azkenengo 2 urtetan taldea eta zaletuaren arteko adiskidetasun hori, eta elkar laguntza hori hor dago, eta hori da gure indarra ere bai, eta ipuruan jokatzen dugunean, egia da asko eskertzen dugula hori, ez? Eskerrik asko. Listo. Amen.